Fisioterapeutak. Bideo hontan, deialdiko 5. eranskina azalduko deu, fisioterapeutan oinarri espezifikok jasotzen ditun atala. Kolektibo honen kasun, meritu lehiaketan 13 lanpostu aterako die fisioterapeutantzako, eta taulan ikusi daikezuen bezala, lanpostu guztik perfildunek izango die. Ez dago perfili gabeko lanpostuik. Lanpostu guzti hauetatik, lanpostu bakarra gordeko da desgaitasunen bat duen langileentzako. Orduan ditugu 12 alde batetik eta bat desgaitasunen bat daukien langileentzako. Meritu lehiaketa honen bitartez, gehienez 100 puntu lortuko ditugu, bai? Eta 100 puntu hauek 2 ataletan banatzen die. Batetik esperientzia 60 puntukin eta bestetik bestelako atala 40 puntukin. Merezimendu guztik eskaera epea bukatzen daneako lortuta izan behar ditugu. Hau da, eskaera epea bukatzen baldin bada otsaien 15-en, eta niai baldin banaiz ikastaro batiken martxon 25-en bukatzen dana, ikastaro horrek ez ditzen bauko, bai? Otsaien 15-eako bukauta izan behar ditut denak. Orduan, otsaien eskaera epea bukatzen den eguneako, merezimendu guztik lortuta izan beharko ditut. Meritu lehiaketa hontan lortuko den puntuazio totala izango da azpiatal bakoitzen lortzen den puntuazioan batuketa, edo batura. Fisioterapeutak. Kolektibo honen kasun, azken 25 urtek hartuko die kontutan. Hau da, nik 27 urte baldin bada amazkit lanen, ez zaizkit 27 urtek zenbauko, baizik eta 25 urtek. Era beren ez dauke jarraia izan beharrik, jende gutxi izango ditu dena jarraien lana egin da, bai. 25 urte horietan nikin badet lana 2 urte, 5 urte, tartea utziz bai, ez baldin badet jarraien lana egin, kontutan hartuko die. Baina betire 25 urte hauen barruko lanaldik hartuko zaizkit kontutan, edo lan tartek, edo lan denborak. Esan bezala, meritu lehiaketa honen bitartez, gehienez 100 puntu lortuko ditut. Eta dau, 2 ataletan banauta. Esperientzi 60 puntu, bestelako 40 puntu. Esperientzin atala aldi beren, 2 ataletan dau banauta. Esperientzi orokorra eta esperientzi espezifikoa. Bakoitzak bere puntuazio, gehienezko puntuazio daukelaik, bai? Orokorren, esperientzia orokorren atalen gehienez 10 puntu lortuko ditut, hau da, nik esperientzia orokorren 2 ataloietan lortu dizket 15 puntu, baino bakarrik kontutan hartuko zaizkit 10 puntu. Eta esperientzia espezifikoen kasun berdin, gehienez 50 puntu, balin baditut 60, ez do balio, kontako zaizkit bakarrik 50. Balio do, baino 50-en moztuko zait, ez zaizkit 60 puntuk zen bauko. Esperientzia orokorra ikusten dezuen bezala, 2 ataletan banatzen da. Batetik daukeu edozein administrazio publikotan indako lan esperientzia, betire fisioterapeuta bezala, eta gehienez 10 puntu lortuko ditut, eta bestetik dauket titulartasun pribatuko ikastetxetan lortutako esperientzia fisioterapeuta bezala, gehienez 5 puntu. Posible da, 2 hauetan maksimoa lortzea. Edozein administrazioetako esperientzin 10 puntu, eta ikastetxe pribatutan 5 puntu. Baina, klaro, ez zaizkit 15 puntu zenbauko, bai? Esperientzia orokorren atalen 10 puntu zenbauko zaizkitelako gehienez. Orduan, 10 euki, 15 euki, edo 20 euki, 10 puntu hartuko zaizkit kontuta. Esperientzia orokorra azalduta, esperientzia espezifikoa dauko, bai? Gero, gehienez 50 puntu lortuko ditugu, eta hemen kontutan hartuko da Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailen mendeko ikastetxe publikotan indako esperientzie. Gehienez 50 puntu lortuz. Kasu hontan azaldu, Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailen mendeko ikastetxe publikotan lan egindako esperientzie 2 aldiz zenbaten zaigula, bai? Hau da, publikon lanen gaudenai, doble sari bezala ematen zaigula. Batetik zenbauko zaigun, edozein administrazioetako esperientzi bezala, 0033kin, eta bestetik zenbauko zaigun Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailen mendeko lan esperientzi bezala, bai? 0,166 bezala. Orduan, publikan lanen gaudena, doble, 2 aldiz saritzen zaigu lan hori. Bestelako atalen sartuta, lehen esan dugu 40 puntu gehienez, eta honek ditu 3 azpiatal. Batetik, LEP bat gainditu izan hartuko zaigu kontutan, hau da, 2002tik honea LEP bat gainditu baldin badeu, 7 puntu emango zaizkigu, ez? 17 puntu emango zaizkigu, Eta beste bigarren azpiatala izango litzeke zerrendatan eotea, fisioterapeutan ordezkapenetarako zerrendatan eotea. Batetik eote utxe,
Hau da, fisioterapeutan zerrendan baldin banau, emango zaizkit 3 puntu, eta bestetik kontutan hartuko da, azken 5 urtetako birbaremazio prozesun baten, baremaudeten edo ez. Azken 5 urtetako birbaremazio prozesuntako baten edo zeinetan, baremau baldin badet, emango zaizkit beste 10 puntu. Vale? Eta atal hontan lehen esan bezala, gehienez 13 puntu lortuko ditut. Orduan, batetik zerrendatan nau edo ez nau, eta bestetik azkeneko 5 urtetan baremaudet edo ez. Vale? Eta azkeneko atala izango litzeke formakuntza. Formakuntzan atalen gehienez 10 puntu lortuko ditugu. Eta atal hau dau beste 4 azpi ataletan banauta. Bai? Batetik ditugu, kategorin sartzeko baldintza gisa alegatzen ez dien titulok, hau da, ni hezkuntza laguntzako espezialista baldin banaiz, eta baldintza baldin bada gizarte integrazioko goi mailako teknikari titulua izatea, tituluoi ez zait kontutan hartuko. Bai? Baino baldin baditut beste ikasketa batzuk, gradu bat, diplomatura bat, ingenieritza bat dana dalakoa, hor zehaztuta daude, kolektibo bakoitzei berek, beste ikasketa batzuk baldin baditut, titulo bakoitzeko 1,5 puntu emango zaizkit. Demagun, nik ditutela 3 titulazio desberdin, bai? Imaginau, 2 gradu eta diplomatura bat. Kasu hortan lortuko nituzke 4 puntu terdi. Baino, ez zaizkit 4 puntu terdik zenbauko. Zergatik, atal hontan gehienez 3 puntu zenbauko zaizkitelako, bai? Orduan, 3 puntua iristen naizenen, ez da gehiago zenbauko. 3 puntun moztuko da edo kapauko da, bai? Bale, behin atal hau azalduta, hurrengoa pasako da. Kasu hontan, oain ditugu, etengabeko prestakuntza, ikastaro, formakuntza, bai, nahi dezuen kursio, ez? Hola, simple esateko modun. Bale, ikastaro hau edenak, gure lortu nahi daun lanpostukin edo funtziokin zerikusi izan behar duen, eta daude ordu tarte batzuk zehaztuta. Nik indeten ikastaro bat 10 eta 30 ordu bitartekoa baldin bada, iraupena 0,3 puntu emango zaizkit. 2 ikastaro baldin baditut, imaginau, 15 orduko, 0,6, 2 bezala, bai? Hurrengo ordu tarte izango litzeke 31 eta 80 ordu bitarteko ikastarok. Kasu hortan 0,6 puntu emango zaizkit. Ikastaro bakoitzen gatik. Eta azkeneko ordu tartea 81 ordutik gorako ikastarok. Kasu hortan 1,2 puntu. Hemen berdine, ikastarok pila bat baldin baditugu, ez zaizkigu denak zenbauko, bai, gehienez 4 puntu arte. Baldin baditut ikastarokin 6 puntu, ez die 6 zenbauko die 4 gehienez. Bale, kontu zorrakin. Eta gero ditugu hizkuntza, bai, hizkuntzan ezagutzare kontutan hartzen zaio kolektibo honi. Ze hizkuntza, ingelesa, frantsesa eta alemanera. Eta hemen, klaro, segun ze maila dauketen hizkuntza bakoitzen, puntuazio bat edo beste emango zait. Baldin badauket, B2 maila edo goragokoa hizkuntza baten, emango zait puntu bat. Baina puntu hau da hizkuntza bakoitzeko. Hau da, ni baldin badauket B2 maila ingelesen eta B2 maila frantsesen, bakoitzen gatik emango zait puntu bat. Hau da, izango nituzke 2 puntu. Bale? Eta berdin B1 mailakin. B1 maila baldin badauket 0,5 emango zait, hizkuntza bakoitzeko. Eta kontutan hartu, gehienez, 2 puntu lortuko ditutela atalon. Bale, informatika ezagutzak. Informatika ezagutzak, hor daude zehaztuta ze ziurtagiri hartuko dien kontutan, eta ziurtagiri bakoitzeko puntu bat emango zait. Eta hori da, informatika atalen barkau gehienez puntu bat lortuko dugu baita, bale? Orduan, ziurtagiri bat eukitzea nahikoa da, maksimoa edo topea lortzeko kasuntan puntu bat izango dela, bale? Ite txartelan bitartez egiaztau beharko da, eta maila aurreratu dauken pertsonai, onartuko zaio, oinarrezko maila ere badaukela, baina, kasu honetan bat eukitzea nahikoa da, puntu bat lortzeko, orduan maua. Eta lau azalduta kontutan izan, deialdiko lau atalen, eskabidekin batea aurkeztu beharreko dokumentazio guztin zehaztapenak datuztela. Bai, orduan mesedez atala ondo irakurri eta hor jarriko dizue zer alegau behar dan, zer zenbauko dan ofizioz, dokumentuk nolako izan behar duen, ze baldintza bete behar dituzten, bai, orduan lau atala deialdikoa mesedez, ondo irakurri. Bueno, ni nire aldetik bukaudet, bai, ikusiko dezue alare, PowerPointak jarraitu ikendola, bai, da, oain arteko manduten, azalpen guztie, erderaz, norbaile behar izango balu, horri izateko. Bale? Bueno, esaten duen bezala, zorte hon eta animo denoi.